bezalako ekintza bat, proiektu bat, gizartearen eskura jartzea eta pertsonak ezagutzeko aukera izatea guretzat Eusko Jaurlaritzan hezkuntza sailarako oso garrantzitsua da. Gaur egun enpresak nahi dituzte pertsona aktiboak dienak eta buru belarri jarriko diela proiektu berritzaileak egite. Teknologia bultzatzea, elkarlana, metodologiak, transversalitatea oso garrantzitsua dirudi. Denak dira irabazlek, egia esate badugu, prozesu oso luze bada, ikasketa pila bat eduki dituzte, teknologikoki motorrak berak izan duen evoluzioa ikastea, merkatua, nola dijoan, motor elektriko nuntza, hidrogeno nuntza, eta benetan atzean dagoen lan guztiak emango die bai balio eranskina.